Kaixo, Karen naiz, 38 urte dazkat. Orain dela 5 urtetatik tailer bat montatu nun, Lizarra utizuna duna, hemen Lizarran, eta hortxe nabil mekanika munduan. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferri Erabat alferri Emakume bari Egunon. Bueno, irikiko alde tailerra. Pasen. Kantuz sortu naiz, ta kantuz nahi bizi, kantuz igortzen ditut nik penak iesi. Kantuz izan dudana zerbait irabazi, kantuz goztura ditut guztiak iretsi, kantuz ez dut aberaz utzea merezi. Jamaniko orte batzuk egia esan, nik ikasi nun automosioa, Elgoibarren ikasi nun. Goi zikloko automosioa ikasi nun, eta praktiketan hasi nintzen, hartu ziren praktiketan Donostiko Mercedesian. Eta ordu ezkiotikan, ja pasaria 17 bat urte, 2015 hasi nintzen, hori da. Así que urte dexente badia, ja. Nolatan? Kuriosidadez. Egia esan kuriosidadez izan zen. Aiatu nintzen puntu batean, un batxilergoa ikasi nun, nik laronakan lanen hasi nahi nula. Nahi nun ofizio bat ikasi, goi mailako ziklo bat inun, eta lanea. Eta laren hasteko, ziklo bat ikasi eta lanea. Orduan, bere gara, nota txarrak ez nituen ateratzen, eta esan zen, intzazu batxilergoa, gero ikusiko zu, abertzen nahi dezun ikasi, ez dakiz zer. Eta, inun batxilergoa erdi obligatuta. Egia esan, zen eregatika ningo nun erdi mailako ziklo bat eta lanen hasi. Inun batxilergoa, eta ja, ziklo bat aukeratzako orduan, ez nakan bate, klaro. Beiratu nituen zauden aukerak, eta ikusi nuen derrepente automozioa da. Baten maikumeik ez. Orduan, abertzerdan hori, izan zen kuriosidadia. Holaxe hasi nintzen munduan, ez nakan erreferente askoik egia esan. Nire osaba batek tailerra daka, eta beste osaba batek karrozeri bat eukizun, oan ja jubilauta dago. Baino, ez zan izan horien erreferentea, nintzen egon umetan, behaiekin asko, ofizio hori begitatik sartzeko. Izan zen jozatizut, kuriosidadia, zergatik ezote daude emakumeek ofizio honetan. Eta halaxe hasi nintzen. Halaxe hori nintzen automozioko goziklo baiten, eta halaxe segitzet. Ez zien egia esan aurpegi raro asko jarri. Etxian apoiatu nintzien, esan nintzen, hori da baldin bada nahi desuna, ikasi eta aurrea lanen berko zu, edo eta akaso mundu hortan zailago eukiko zu, idea estipula horietan. Baina danak apoiatu ziren, kuadrilan lagunai ez zitzaien ez da arraruare izan, beti izan ez pixkatu terreno, eta sentzi hortan ez ziren asko harritu egia esan. Nik esan bezala ni hori joko naiz, eta etorri nintzen hona bizitzea 2015an. Esautuko nunako, nire gaur egungo bikotia esautu nun, eta hona etorri nintzen bizitzea. Orduan, ni hona etorri nintzenean, aurreneko gauza da lana bilatu nahi nula. Nire estabilidade ekonomikoa mantendu nahi nun, eta jardun nintzen lana bilatu nahian hemen Lizarran. Nire etorren 10 urteko esperientzia jakin, baina Mercedesian. Eta etorri nintzen honea, egon nintzen kurrikulumak bidaltzen,
Gehien bat hemen Ilzarrako konzesionariotan, etxetan, etxe ofizialetan. Zez nik ez nakan esperientzirik taller txikitan lan iteko. Eta ez nun bilatu lanikan. Orduan nire bilakera zabaldu inun eta junitzen Iruña eta Logroñoa, ez? Eta hango Mercedeseko etxetan bilatu utzi nun kurrikuluma eta deitu zien Logroñotikan. Logroñotikan deitu zien, esan ez zekela konzesionario txiki bat Kalahorran. Orduan Kalahorra junitzen lania, anasi nintzen lanen. 3 urte zen nintzen bertan lanen. Ego zupentza, Zubielkitikan, Lizarratikan, Kalahorra egunero. Etorri nintzen Oriotikan Nafarroara bizitzea eta lanera Errioxa. Orduan, ez nintzen bizitza ez alde baten ez bestian. Eta 3 urte pasata gero, sortu zitzaian aukera, jartzeko hemen. Taller hontan gaude ni eta gero daka lankide bat, nun gurpilak montatzaituna, ikusten bezala. Eta nire bikotian laguna da, ezaguna, laguna, asko ite jo lana, eta arek esan zian leku bat sakala eta ia jarriko nintzen berakin. Berakin ez oso jo bezala, baina, bintzat lekua konpartitzen. Eta egia esan etzan nire planetan sartzen inundik inoa autonomo bezala o nire taller propioa jartzeko, baina asko animatu ziren, egia esan etxian, inguruan, eta zen, esatik ez, protengo dugu. A ber, zemoz. Eta holaxe, guen dela ja 5 urte hemen jarri nintzala. Izan zen, aukera sortu zitzaialako, eta esan, etxetik gertu jarriko naiz, espero nire bizit kalitatea hobetzia, eta, a ber, zemoz gute zaiten da, ez da makit gaizki egia esan. Norberantzan lan egiteak, bere alde honak eta txarra dazka. Ondo eramate baldin bazu, nik uste alde honak gehiago diala. Bai egia dela, lan hain berda doble, responsabilitatea dia doble, burua ustek dia doble, ez esateatikan triple. Baina satisfazio pertsonala asko zen gehiagoa da. Zateana ez, gauzak asko kostatzen dianen, gero rekonpensa handiagoa izatea, hemen ez da erresa, baina ez da erresa edozein negozio aurra ateratzea gaur egun, ze exigentzien maila asko daude. Baina, aurra ateratzen desuneinen, aldan ondo nahi iten saiatzean einen, gero satisfazioa hona da. Lanbide honetan hastia, ni emakume izan da, ez zait iruditu komplikatua. Ez zait iruditu komplikatua, ez dut eukinik zailtasunikan. Ezin dut esan zailtasunik eukiten ekan, bastante berdintasun desente notatuet, desente esateatikan guztiz. Ez dut notatu pegaikan tailerra montatzeako orduan emakume izateagatikan. Lanerako orduan, akaso desberdintasun batzuk egoten dira, baina ez txarrerako ez. Tailerra montatzeako orduan, ez. Bai egia dela, behin ja bertan zaudenian, azkenen zuzea hemen erpegia. Beste kasutan, egon naiz lanian, konzesionariotan, eta ez dut aurpegia klientiai eman, bezeruai eman. Hemen ni naiz aurpegia, ni naiz tailerreko aurpegia. Orduan askotan itea arrarua. Aurpegia arraruak notatu izan ditut. Honegako eta txarrerako, A ber, txarrerako ez sentidun zerbait esan dielako, baino harridura hori, zeitugunek hemen, aurpegiko irakurketak, azkenen urte asko nijoa, eta azkenengo buzutetan hemen aurpegiko irakurketa asko inditut. Batipat jende helduan, ez? Baina, gero kuriosidadez etortzen zaizkizu galdetzea, eta gira esan erantzuna oso nahi izatea, Askotan esatei, emakumea izan da, izango zea txukunagoa edo hobeto ingo dituzu gauza, ez, hori ez da gauza ez da, gauza hori pertsonak indihua. Baina, eskertzea bintzat etorri eta positibotasun hori erakustia, ez da? Eman izan dut zonbeiten berriak, kantuz atseginekin erran ez egiak, kantuz egin baititut usua fruituak, kantuz aitortzen ditut nire bekatuak, kantuz eginen ditut. Generalian, lanbide hau, oaindikan asko gizonezko asko ikustea, oaindikan generalian. Zergatikan, begia esan, akaso ohitura kontuak, esan nahi dut, ohitura kontuak ez da ofizio bat generalian emakumei eskaintze zaiena.
gaur egun, esperoet gero eta gehiago ala izatea. Eta bueno, erabate hau bestea, erreferentzi moduan gaude, ezta? Hortako. Zesan nahi dut honekin, gaur egun generazioak eukitzia, ikasia nahi duen garaian eukitzia eskura, mekaniko izatea emakumen aukera bat izan laikela baita ere. Baina aurrenengotan ateratzea, bai administratibo, enfermera edo edozein lanbide bezala. Aukera bezala ateratzea, ez azkenengotan edo eta mutilan lanbidea izango alde malitzake bezala. Aukera hori aurren jarri eskeo, nik usteet emakume gehiago animatuko litzakela lanbide honetan hastea. Ze azkenian ez daka limitazioikan emakume o gizon izan lanbidea aurrea emateko. Askoak izango gue, indar gutxiago, ez dakiz, gaur egun ez da indarra erabiltzen, lehen erabiltzen bezala. Makinaria dago, baina generalian makinaria handia dago, erramintak daude, eta habilidadeakin gauza danak egiteko aukera dakazu. Ez da indar kontua. Hemen Lizarran ezagutu nun neska bat, Adriana, ontzala mekanikari moduan lanian baitare. Aurrena karrozeri batean egon zan, eta gero ontzan beste mekaniko batekin mekanikari mundune bai. Bere garain, nik ikasi nunean, klase bakoitzean, nik ikasi baleman automozioa, zen automozioa, elektromekanika, gero zen karrozeriko klaseak baita ere, eta klase bakoitzen gehian emakume bat. Orduan, horiek datozkit nahi burua. Horiek ezagute ditut, baina ez dakit ze bizitza damakien, ez dakit segitzeuen ofizioan lanian, adibidez badakit Adrianak ez, eta aurreko nitze egin duntzun, beste ezagutzeten neska batek berakin eta aldatu duela ofizioz. Orduan ja Lizarran hemen inguruan ez dakit beste inork mekanikari munduan lan egite unikan. Gero, sare sozialetan, ikustea pila bat, ez da? Posten naiz pila bat egia esan, ze jendeak asko lan egiteu, askoek ondo lan egiteu, eta posten naiz, asko gustatzen zait ikustia. Normalian, nik lehen esan deten bezala, egunerokotasunen ez dut notatu diskriminazioikan esango luke, desberdintasunikan. Bai egia dela, nahigabeko komentario asko egote deianak, baina naturalki ateratzen zaizkigunak edo ateratzen janak oaindikan sozietateen generalian, ez da? Adibide batzuk, telefonua, nik hemen ite dut bai kotxeakin lana, bai ofizinan lana, bai telefonua hartu, bai piezak eskatu, lan guztian nik ite dut. Nire lankideakin batea, noski. Telefonua hartu, galdetu mekanikoagatikan, eta esan nina izela, ez? Ahotsa itzeue emakume batena, eta esateue, orduan mekaniko hau ez da. Hori pasa zait, baino gehiotan. Baina, ez du geho ez dite esaten, eta zukin itzen berde, deola, ez. Ez da egon geroagako kotxarren bat, sino que harridura bat, hori egia da, baina sozietate bezala momendikan ez da olako normalduta. Momendikan urte batzuk espero eldortzia. Eukin un kaso bat, hasieran gehien bat, hemen ataliaten ezin zanean, pertsona jakin batzukin, lehen dugu komentatuten bezala, jende edadetuakin gehiago, momendikan ez dakelako, danetikan dago, baina gehiago tokatu zaitelako igual mentalidadea pixkat itxiagoakin, ezta? Eta tailerren mena jarri nintzen eta ekarri zian kotxia eta esan zian, larderas, berak esan zian, a ver si lo haces, a ver cómo me lo haces, o a ver si me lo haces bien. Orduan, balaik izatea, pertsona hori horrelako xia dela eta beste osein lekuta jundare exigentzi berdinakin edo duda berdinakin. Nire sentazioa izan zen, ostras, demostratu berra dakat, zuri gauzak ondo ditutela, ez da? Zer, emakumeen naizelako, edo eta deskonfiantza dakazulako generalian. Orduan hori izan zen nire hausnarketa, pentsatzia, akaso, nahi gabe gehiago demostratu berra dakatela. Baina, nik ustet profesionaltasuna demostratu behar dela mitu guztietan. Izan gabe emakume gizon. Ez da generalian, izan zen kasu hori, eta izan zen nahi eman zian sentazioa. Inorrek ez ditezan zuzenen, demostratu berko zu ia kapazasean gauza egiteko. Sentazioa izan da gehien nire sentazioa, nire percepzioa, jendean jokaerakin. Botilla ibérica, zinirukin ere begiak, barkatu nahian He visto botilla ibérica, zinirukin ere begiak,
Egun normal batean, gaur bezala, tailerra iriki, aurrenengoa izaten ez etortzen normalian. Prestatu, kotxeak atera, ikusi zezita dauden, orduako piezak eskatuta utzi behar ditut aurreko egunean, aurrenengo ordun etortzean kotxeek bintzat atenditzeko. Eta hori, nitan lankidean artean, dagoen lana aurre atera, bitartean telefonua gainen eukitzet, deiak deitzen jendean deiak atenditzen ditut, piezak eskatu behar baina piezak eskatu ditut, presupuestuakin, fakturak, papeleo guztia xuxen eaman, eguneroko lana pixkatoritatea. Aurrenengo gauza, ofizina jun, da alatzen naizen bitartean, ordenadoria piztu eta aurreko eguneko fakturak rebisatu, kontuak gailatu didala ikusi, eta martxan jarri. Aldeten neurrin saiatzen naiz tailerrian eoten, baina askotan eotea demanda handia bai telefonuan, o baita eskotan atetikan sartzean jendia lanpara bat fundituta, edo testigu bat bizu zaiola, edo zita bat eskatu nahi dula. Orduan, egunak dira oso irregularrak. Batzutan oso lasai dakateotia kotxeakin lanian, hori dela nik nahi dietena, bertan egon eta kotxeakin egon nik bakarrikan. Eta beste askotan, egun guztia zaude, telefonu baten itzen, jendiak initze egiten, presupuestuak egiten, piezak eskatzen, etc. Orduan, egunak oso dizerdinak izate dira, bata bestiakin. Ofizialki, beti izan naiz, beti honez mekanika munduan. Bai egia dela, ikasten nahi nintzen nian ziklua, lehen esan duten bezala nik lanian hasi nahi nun, libertade ekonomikoa lortu nahi nun aldik eta azkarren, eta hasi nintzen lanian udarako lan bat topatu nun Zumaiko enpresa batian, mekanizatuko enpresa batian. Han zeuden mutil kuadrilla bat, bakoitzak bere makina sakan, eta gero zeon beste makina bat aparte, zala taladradora bat, nun horko lana zen piezak sartu taladro batean, bi botoi bai batea eraman, hortikan labadora batea, labadoratikan buelta ematezunen ikusiak puruak zazkan, kajetan sartu, paliakin eta martxa. Orduan, lan hortan, beste lankideak, beste mutur guztiak zeudenak, jarduntezian txandaka. Inorrek ez duen izaten labadora hortan egon, eta hori nia zinatzen egan, zinetan 10 ordua gainaz, esan zian, osai ordu edo 10 danak, dan zinetan 10 nahi duten. Eta horra zinetan egan, ateasan produktibitatea izan zen totalmente desberdina. Eta hor bizkat bronka gota ziren ere lankidek esango genukena, no? Como que lasaio juntzaitez. Eta hor bai eukinun, nire esango genuke horrenengo diskriminazioa, ez? Diskriminazioa, ez azkenen, ez da generaldian, da pertsonan anabera. Danian, generaldian, bizitza guztin, topatzen zutuzu pertsonak, erabateko eta bestetako, baina bueno. Hor, eukinun enkargatua, baten pasazan, piezak sartu nitula labadora hortan, eta labadora gintzen, ataskatu barruman. Ni ordu arte, nire erakutzi ziren lana izan zen, sartu pieza, taladrua eman, eta labadora, sartu pieza, taladratzeko eman, eta labadora. Eta ataskatu nintzen, eta ez nakin ze pasatzen zen. Ez ziren ateratzen pieza bestaletik, enkargatu editu nion, etorri zen, eta nantzean. Eta zuk izan behar duzu mekanika, ze pasatzea kotxea izorratzen zaizunen. Horrengo gauza kapota iriki ez da? Eta iriki zian labadorako tapa gaineko esango genuke. Horreko etzian oso ondo sentatu, egia esan. Zen ditu nintzen, bere percepzioa izan zela, deke hande bat txabala. Mekanika estudiatzen, ze orduan handikan bakarrikan ikasten nintzen. Gaur egun, Martin, uste dizen azula, gaur egun, esango nioke bira, aruna hon. Homeste urte eta gero, nire traiez propioa eramaten, ez da? Gaur egun, nahi mekanika asko gustatzen zait, asko gustatzen delako gauzak, beste elkarrizka bat baten esan hon, gauzak nola funtzionatzen duen jakitia. Ze pasatzea, oain tailerra montatu etikan presio asko damakit, baina hori generalian, autonomo guztiak, ezta? Eta enpresa edo tailer bat daken guztiak generalian. Orduan, onbeste presioakin, eguna bukatzean nian, etxea eratzen naiz eta ez den nahi ezer jakin mekanik buruz. Orduan, nire joi bezala guain, ez da. Ze bete beharra, denbora asko kentzait. Denbora asko eta energia asko kentzait. Orduan, nire etxea eratzen nahi zinean, ez dakat, ez da
etxeko kotxe egiteko gogoikan, eta hori nire bikoteak burunka botatzait. Esateit, jo, nik bakizue, ez, betiko esaldia, Casa de Herrero. Nire lanen egunerokotasunen gustukoena dakatena. Mekanika munduan, gestilua eta tailerra eramatiaz aparte, izango nitzake danetikan. Gehien bat gustatzen eskit aberiak, diagnostikok. Zergatik fallatzen gunek. Revisioak eta desmontaje puro duro berren, gustatzen eskit gehiago diagnostikoak. Baina hortako berdezu lasaitasuna, tenplantza, denbora eta zure mikromundua. Esan dizatena, kotxea eta zu. Eta hori azken aldin, nahiko komplikatu egite zait, jendeak inen berdetelako. Baina egia esan gustatzen zaizkit aberiak, independenteki ze kotxe dan. Bai egia dela, batzu dela, Mitsubishi batzuk, edo kotxe batzuk dianak, pixkat alrebesatuak. Nire esperientziagatik, nola urte asko egon naizen konzesionarion, Mercedeseko konzesionarion, kariño espezial bat diet, Mercedesai. Zinirekin ere begiak, barkatu nahian nabil. Barkatu nahian nabilela, eristo botillai begira, zinirekin ere begiak, barkatu nahian nabil. Barkatu nahian nabilela, eristo botillai begira. Gaur egun ofizio hau nik uste daola pixkat gutxituta, mekaniko profesional jendia faltain da, lan asko dago, eta ez dago preparatutako jendia. Orduan, beharra dago, bastanteko beharra dago. Baina beharra dago, bai mekanika munduan, bai igeltzeri munduan, bai iturgintza munduan, nik uste asko falta dela, gero eta urtek aurregoa joan, gero eta eskulan gehiago falta dela, ofiziotako. Askotan karrerak eta ikaste dira, eta beste lanbide tipo batzuk bilatzen dian, nun hortain inkulkatu iguen, ezta? Ikasi eta karrera bat atera eta lanon bat bilatu, ezta? Baina gero eta gehiago falta dira eskulan hauek, beharrezkoak dian eskulan hauek, ze kotxeak danok erabiltzen ditugu. Iturginai denok deitu behar ditugu, igeltzeruei baita ere, eta gero eta eskulan gutxi dago generalen. Mekanikun etorkizuna nik uste nahiko parua dela, ze lana dago, eta gero eta gehiago gaineaz. Zergatikan, ze gaur egun noain dago nahiko duda, kotxe elektrikoa sartu nahi digue, eta jendiak ez daki zer erosi, ez daki zer aldatu. Orduan, kotxe zar edo urte askotako kotxe asko konpondu egiten dira. Eta sentidu hortan, mekanikoak lan asko dakau. Eta gero eta mobilidade gehiago nahi dugu. Lehen garai baten, familia bakoitzen kotxe bat, bi asko jota eukitzen genitun. Oain, familiko bakoitzeko kotxe bat, gutxinez. Ez igual ez horren beste, baina askotan mintzat bai. Nik esperoet emakume gehiago animatzia lanbide haueta, ez da? Azkenean, lortu behar deuna da normaltasun hori, atetik sartu eta jendia ez harritzia emakume bat ikustian. Hori asko lortukoa aurrengo generazioetan, nahi asko postasuna ondina mateit ikustetenen kuadriako ez, hemengo bati bat nire mutilan inguruko jendian semea labai, haiek, deskenak 3, 4, 5, 6 urtek, haiek esautu dienei hemen, 5 urten ikua. Orduan, behaien gurasua kotxian nahi ikastzaile, eta behaientzako galdetzen jozu, mehoiei galdetzen jozu, eta mehoientzako kotxian nik arreglatzet. Nahi berdo kotxia arreglatzea? Karenena. Eta mehoientzako ez da rarua. Normaltasun guztiakin esaten du. Horrea aldatu behar dugu, ez da? Orduan, urrengo generazio nik ustetola datoztila. O espero, behintzat baldin badake erreferentzi bat, kasu honetan umoientzako nina izan bezala, ez zaiela arrarua egiten, akaso neskaigitakon bat, esango, nik karen bezala nahi dut izan, mekanika nahi dut izan, zergatik ez. Bai, hori da, baliabidean nik uste hori izango litzakela, gehien bat ikustaraztia, aukerak ematia, ateilekiak daudenian institutotan, aukera berdinak eskaintzia, o ikustaraztea ematia, jende guztiai. Hori, eta gaudenak behintzat, pixkat ikustaraztea emate baldin magea, horrekin lortuko da. Gero bai egia dela, sare sozialak influentzia handia du, eta
Eta poste naiz, hortan jartuta jendiak eta kapazitatea dakana baita sare sozialak eramateko ikustaraztea ematia. Ze hola jatzea jende gehiena. Nire munduan egia esan, dudatu itegun jendiai, emakume batek eukitzea daskan kapazitaten gure lanbiria, ninkiteten lanbiria iteko, esango nioke oso nastuta da, hola. Azkenean, konozimentuak ikasiz eta esperientziak inartzen dira, eta berdin du emakume izan hau gizonezkoa izan. Gauza batek nola funtzionatzen duen eta nola arreglatzeko, ulertzeko, pentsamendu, emakumean pentsamendua edo gizonezkoan pentsamenduak ez daka zer ikusilekan. Sexuak ez daka zer ikusilekan. Nire lanbidean hasi nahi du neska gazte bati, esango nioke, gustatzen baldin bazaion, nahi baldin badu aurre egiteko. Aurre egiteko, inorrek ez esatia ezin du egin. Hori batik bat, baina ez bakarrikan lanerako, sinoko bizitzako aspektu guztietako. Inorrek ez dizula esan, ezin dezula egin. Eta nahi baldin bazu, saiatu. Ez dezula lortzen, ogero ikus dezula ez dezula gustoko? Listo, baina saiatu zea. Nahi baldin baduzu, aurrea. Bueno, launak, eskerrik asko etortzeagatikan. Nik hemen segiko den, nire egunerokotasunen kotxe tarten, bale? Ondo izan, eskerrik asko, agur! Irten bide